Usurbilen 2013ko abenduaren 18an. Kaixo lentzero. Urtero bezala, hementxen atorkizu eskularroak janzteko garaia iritsi den honetan. Hotza dela eta zigarroaren ezenkea ahotik ateratzen hasi zaigunean. Zerbait eskatzen hasi aurretik, ikatzik merezia ez dudala esan behar dizut. Aurtengoan, ez dizut azken PlayStationa edo antzeko zerbait eskatu nahi. Aurtengoan ez. Gaur, benetan zoriontsu egingo ginduken hori eskatuko dizut. Bai, hutsuneak betetzeaz ari naiz. Badakizu, mailan ia denok elkartzen garenekoaz ari naiz, edota oheratzerakoan dauden ohe huts horiek betetzeaz. Mendekuzko kilometroak deusestea eskatzen dizut. Kristal hodi hori kentzea, barroteak apurtzea. 40 minutu horiek ezerren bukaera ez izatea eskatzen dizut. Zigilurik gabe inora bidaltzen ditugun musuak lepotik emateko aukera edukitzea. Herria maitatzeagatik presondegietan baituta dituzten edota ihesean dabiltzanak etxeratzea eskatzen dizut. Dagoeneko urte gehiegi igaro ditugulako ondo lo egin goxo bat hauen ahotik entzun gabe. Guztiok etxean egoteko garaia da. Osasuna eta askatasuna, denak ala inorrez.